Txokora, hor da Zabaleta, ez du gozatu. Gora. Eta gora joan zaio bai. Hortxe amaitu da partida. Markagailuan eta jokoan bikoiztu egin dituzte Ezkurdiak eta Zabaletak. Saralegi eta Zabala. Lehenengo 6-7 tantoak oso gorrak izan dira, baina bueno, gero hortik aurrera nik uste biak asmatu dugula bai oso baini, eta bueno, bigarren partean lasaiago jolastu dugu eta ongi joan zaigu ez. Bai, zuk asko agindu duzu gaur, pilotak oso bizi ertetzen zuen gaur ere zure eskuetatik, eta Joseba bera pixkat ausartago ikusi dugu aurrera joan eta idearen bila, hori da zuen jokoa. Bai ez, Joseba oso ongi ibili da aurrean, ni saiatu nahi ematen eta Joseba ongi ibili da aurrean, bi pareta suin ditu, gero bizpairu gantxo, Txokora ere bizpairu tanto oso polita egin ditu, eta nik uste bera ere aurrean ongi asmatu duela eta partido hona egin duela. Guri gelditu zaigu, ez dakit, nahi bat bezala, zuek aurten gehiago eman behartzen dutela. Bueno, bai, nik uste baietz, ez. Biak ongi jolasten badugu, pareja hona egiten dugu, baina bueno, lehenengo 5 jardunalditan tonturaren egin genuen, ez, eta oso gaizki atera ginen partio guztitara, lehenengo 5 galdu genituen, eta bueno, oain hasten bazen txapelketa igual guretzako baina bueno, hola izan da, bueno, seituko dugu falta den partido irabazten, eta ongi bukatzen txapelketa bintzen. Bukatzeko zer iruditzen zaizu txapelketa, interesgarria dago, zuek jakina ez zarete hor egongo berenen artean, baina oso txapelketa interesgarriago, politia gauza asko eskainiko digu oraindik txapelketa honek. Bai, bueno, pena guk ez hor goian egotea, ez, baina bueno, hor daudenak 3 sailkatuta daude, eta bat falta da, eta bueno, sailkatzen dena ere, baina gero ere semifinalak eta oso politak izango dira.